Ekionas, udaberrira goaz. Adi, zorte hon. Udaberrian, alegia, martxoaren 21 eta ekainaren 21 artean, ospatzen dira, denbora. Gasteizko erretreta, bai edo ez? Maritxu Kajoi? Hiru behien zerga? Mutrikuko berdel eguna? Herri urrats? Almadi eguna? Bermieko arrainazoka? Hondarribiko alardea? Lekeitieko antzarreguna? Baigorriko Nafarroaren eguna? Txapel txin eguna? Egiaztatu egingo dugu. Akats bakarra dago. Ekionas. Zein ez aldatu. Bi akats? Eta hortzea bai, tekoa! Ekionas! Ekionas! Bikain! Urrezko galdera, adi danok Sakurako bidean kokatuta gaude. Ohitura zaharrenak dira bi denbora. Zer? Dudas. Bai. Zagutzen ditugu? Gutxi batzuk. Gutxi batzuk bai. Lekeiti Hondarribi bai. Maritxu. Herri urrats, gutxi. Ekitunas. Miluze etorri. Finalea zailkatu. 11koa kokatu dugu 1000 euro? Ondo, bikotea. Garrantzitsuena. Sakurako bidean kokatu garela. Zer? Nervioso. Ohitura zaharrenak dira bi. Ekitunas, aukeren artean. Lekeiteko antzarreguna. Argi xamar? Aspaldikoa? Bueno. Izan daitekela? Bai, izan daiteke. Zuzena da? 1621an lehen aldiz dokumentatua. 2022tik aurrera, gomazko antzarrak bakarrik erabiltzen dira. Zaharrenen artean, bai. Ekitunas. 11koa osatu dugu eta aurrezko galderaren erdia bete dugu. Oso gertu gaude, Bai. Ze sentitzen da? Urduritasuna pixkat. Antzarreguna. Esan dugu, 17. mende horretan, beharko genukena asko zarinagokoa da. Hiru behien zerga badakigu zer den? Uztailaren 13an erronkari eta baretu artean ospatzen da Nafarroako interes turistikoko festa. Badakigu zer den? Zer ospatzen den? Behi egin zerbait. Itun antzeko bat, ez da? Bai, urte batean sententzia ezarri eta geroztik ospatzen da. Eki, Unas, 35.000 eta 100 euro miluzeko zakuan. Zer egingo nuke, esan dugu? Aurreztu. Aurreztu.
Tospatu. Tospatu ere bai, Hori bai, ezta? hori bai. Bai. Dena ere ez Aurreztu dugu eta aurreztuko. ospatu. Ez. Eki ama begire egongo da. Bai. Dirua zeuretzat, bera ez da etorri. Ez ba etorri, Dirua zeuretzat eta una sentzat. una esentzat, claro. Momentuz 1.000 euro ditugu. Hmm. 35.000 eta 100 euro izango dira. Eki unas. Erantzun zuzena da 3 behien zerga. Eki unas. Sakua banatuko dugu?